Santuarekin jainkotarren bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Josueren liburutik, egun haietan bildu zituen Josuek Israelgo leku guztiak Sikenen, deitu zituen Israelgo zahar, nagusi, epaile eta arduradun guztiak. Jaunaren aurrean aurkeztu zitezen, eta Josue horrela mintzatu zitzaion herri osoari. Jauna, sartutzea gaizki iruditzen bazaizue, aukeratu gaur zuek nor sartu, zuen arbasoek ibaiaz beste aldean sartutako jainkoak ala amortarren lurrean zaudeten bezero amortarren jainkoak. Nik eta nire semeek jauna sartuko dugu. Herriak erantzun zuen, urrungugatik jauna guztia beste jainkoak sartutzeko. Jauna gure jainkoa baita, Egiptoko borrontzatik gu eta gure arbasoak atera gaituena, gure begietan halako bigari handiak egin zituena, eta ibili geran bide guztietan eta ikaro ditugun herri guztietan zaindu gaituena. Guk beraz jauna sartuko dugu, hura data gure jainkoa. Jaunak esana. Kristoren bildurean, emazteak egon bitez bere senarren mende, jaunaren mende bezala, senarra baita emazteak buru, Kristo elizaren buru den bezala, eta bera gorputzaren salbatzaile. Beraz, eliza Kristoren menperaturik dagokio bezala, horrela emazteak bere senarrari gauzak guztietan. Senarrok maite itzazuen zuen emazteak, Kristo eliza maitatzen duen bezala. Arek bere burua elizaretatik eman zuen horrela sartu egiteko, urezko bataioz eta hitzez garbidurik, dizdiratxo aurkezteko eliza bere aurrean. Zikin eta zimurrik ezer horakorik gabe, santu eta errogabe baizik. Senarrek ere ala maitatu behar dituzte bere emazteak, beren gorputz dituztenez. Emaztea maitatzen duenak bere burua maitatzen du. Inork ez dio inoiz bere gorputzari gorraturik izan, jana eman eta zaindu egiten du. Kristo bere eliza bezala, bere gorputzaren atal bai gaitu. Horregatik, gizonak aita amak utziko ditu, eta bere emaztearekin elkartuko da, eta biak haragi bat izango dira. Misterio handia dau, Kristori eta elizari buruz esaten dut. Jaunak esana. Alleluia. Jesusen ikasleetako asko honela zioen, gogorra da mitzaera nork ari dezake. Jesusek bere baitan ezaguturik ikasleak beragatik marmarrean ari zirela honela esan zien. Erorbide altzaizue hori, eta gizonaren semea
lehen zegoen tokira igotzen ikusiko baztenute, orduan zer. Espiritua da bizi emailean, haragia ez da ezertarako. Nik esan dizkizuedan hitzak, espiritu eta bizi dira. Hala ere, badira zuen artean, sinisten ez duten batzuk. Izan ere bazekien Jesusek hasieretik zein ziren sinisten ez dutenak eta zein zen bera salduko zuena. Eta esan ziren, horregatik esan dizuet, inor ez datorkeela nirena aitak hori ematen ez badio. Ordutik, haren ikasle askok atzera egin zuen eta ez zuen harekin egin nahi. Jesusek orduan honela esan zien amabiei, zuek ere aldegu nahi alde zuten. Simon Pedrok erantzun zion, jauna, norengana joango gara, zuk dauzkazu betiko biziak enitzak. Guk sinisten dugu eta badakigu zu zerala jainkoaren santua. Jaunak esana. Jesusen ikasleak aipatzen direnean evangelioan, ez dugu bakarra pentsatu behar, bere 12 apostoluenak baita ere jakina, baina Jesusen 12 apostoluetaz aparte bazituen ikasle gehiago. Konsideratzen da, bera hiltzelarik, burutzean hiltzelarik, 72ko talde bat bazegoela, berarekin halako tratu istua izan zuena baita ere, eta berak egiten zituen gauzak ikusten ematen zirenak eta berak erakutsitakoak entzutenak. Horien artean, esaten baterako, izan daitezke Emauseko ikasleak, ez ziren 12etakoak, baina Jesusen jarraitzaile ziren. Horien artean ere, baita ere aipatu genezake Matias, gero pentsatu behar dugu, Judasek saldu eta bere buruaz beste egin ondoren aukeratu zutela bat, baina aukeratu zuten bat hasieratik haiekin egon duzena, hala esaten dugu apostoluaren liburuk bilatu nahi zutela testigu zuzen bat haiekin egon duzena, eta biren artean eduki zutela zalantza, bat zan Jose Barnaba eta bestean Matias zozketatu zuten eta Matias ikutatu zitzaion 12etako izatea, baino horrek ere ulertzen ematen digu Jesusen ikasle taldea zabalagoa zela. Baita ere konsideratzen da beste 300 bat lagun bazeudela halako esan genezake maixu bezala konsideratzen zutenak. Eta berak erakutsitakoa praktikara eramaten saiatzen zirenak, baina ez zirela hainen gertutik berarekin egoten. Beste asko ere bazeuden haitu zutenak, akaso gauz batzutan konforme egon ziren, bestetan ez, baina edozein kasutan ikasleak aipatzen ditugularik ez dugu bakarra pentsatu behar 12 apostoluengan. Eta gaurko evangelioan hala gertu zaigu, ikasletako asko harrituta bezala gelditu zirela eta halako krisiari momentu handi bat eduki zutela. Ematen du Jesusek aipatu zuelarik bere haragian jan behar zela eta bere odola edan behar zela betiko bizia edukitzeko batzuk ez zutela entenditu. Jesusek jakina modu espiritualean eukaristia aipatu nahi zuen, baina batzuk horrekin halako oztopo berezi bat bezala sentitu zuten eta atzeratu egin ziren. Eta une hartan Jesusek 12 ikaslei, bai, Joanek gaurko evangelioa zuenak esaten dugu 12ei galdetu ziren. Zuek ere alde egin nahi alde zuen. Eta orduan Simon Pedrok halako erantzun sakona eman zuen. Nahiz eta 2000 urte pasatu, pentsatu behar dugu, berak esandakoa baita ere gure garaian berdin baliotsua dela. Halako erantzun sakona eman zuen. Norengana joango gara, jauna, zuk dauzkazu betiko biziaren hitzak. Pentsatu behar dugu, garaian ere, beste maixuak eta bazaudela, rabinoak eta jakintsuak eta farisearen artean jende oso jantzia eta horiek ere bere erakutsiak ematen zituztela. Jesusek halako nobedade puntu bat
zen, berak erakusten zuena gizakiarentzako oso deseberagarria zela. Maitasuna, elkartasuna, denok senide gerala, karidadezko obrak, errukizko ekintzak burutzean, besteekin konprentsioa izatea, guretzat nahi den neurria besteekin ere erabiltzea doakoz, edar batzuk erakusten zituen Jesusek, gure bizitzarako, baita oen dela 2000 urte eta baita oso baliosoak direnak. Baina bazago diferentzia bat, Simon Pedro gaurko ebangelioetan aipatzen duena, beste maisuekin batez ere. Eta da, Jesusek ez zituela bakarra aholku eta kontseilu ematen gure bizitza hontarako, baita ere Jesus mintzatzen zen betieriko bizitzaz, gizakiaren izaeraz, zer garen, nor garen, zer behar nora zen moldikatu zen. Hoiek denak Jesusek erantzuten zituen horregatik Pedrok esan zion, naiz eta ez ulertu gauz batzuk, naiz eta halako zailtasunak sentitu norengana joango gara. Zuk nahi dituzu betieriko biziko hitzak. Sinisten dut jangoiko eta guztigun zeru urren egitea.
jaunaren bitartez, jaun zuekin, ora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu, kanpoiko alguztigun beti ireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak gure artean jatioz, gizon emakumen berri egin gaitu. Gurutze adinez, gure pekatuak ez ereztu ditu, hilen artetik biztuz, betiko bizi eman digu, eta zuga nahigoz, aita guztiz santu, zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik, aingeru eta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu horatzarrean. Santu, santu, santu. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semenaren begirotza eta piztuera gogoratuz, bizilaren ogia eta samarranaren kamiza eskaintzen dizkizugu zuri eskarrak emanez, atarean zure sartutzari onartu dituzulako. Eta banek eskatzen zugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin ditzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldu nahi dagoen zure bizar. Eramazu mehitasun osoa Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta bizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxarotenean joan gure sendideak eta hitako guztiak, bereziki, Felix, Iulegi eta Jose Olaetxea. Argitzazu zure horregiaren argitan. Errokizak ezkigu arren guk guztio betiko bizitzen itxen ezagun, Januikoaren Ama Maria Gobatxuarekin, San Jose Bereskarekin apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure ezagun, Jesu Kristo zure semenaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri eta jangoeko alguztikun hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, agindu eta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gurea eta zerbait zerana, santu izaberi izena, eta beri izabera, egin beri izabera, zerua zerra gurea ere, egin zerra gurea, akako ezara,
jauna, zuk esan da apostoluei, bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoak bezala, eman duzu elizaren bakea, eman batasuna, errai bizi bezala, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zurekin. Eta zure espirituarekin. Eta eskutik eman gabe, nahi zure bakea ekarri. Jango Ona hemen jangoikoaren bildotxan, ona munduko mekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren bila deituak. Egin dezagun otoiz. Eraman ezazu bere betera jauna, zure errugezko salvamena, eta egizu zuk lagundurik gauza guztietan zure gogoko izan